Kaixo guztioi, nire izena Goiat Bideguren da, eta gaur aurkeztera natorren proiektuaren izenburua zer entzuten duzu da. Ohartuko zineten bezala, nerabeek musika oso gogoko dute. Ikastetxera datozenean musika entzuten datoz. Jolastu orduan musika partekatzen dute. Eta etxerako bidean ere musika entzuten dute. Orokorrean, smartphoneak erabiltzen dituzte musika entzuteko, eta bideoklipak ikusteko. Baina, ba aldakite benetan zer entzuten duten? Nire proiektuaren helburua, entzuten duten musikak dituen mezu sexista eta matxistez ohartaraztea da. Ikuspuntu kritikoa piztea eta mezu horien aurrean iritzia sortzea da helburua. Batez ere emakumeenganako mespretxua, diskriminazioa eta indarkeriaren aurrean begirada kritiko bat sortzea. Diseinatu dudan proiektua DBH lauko ikaslei zuzendu diet, baina egia da edozein mailatan lantzeko modukoa izango dela. Musika entzuten duen edozein gazteri entzarazteko proiektu bat baita. Proiektua saio bat edo bitan erabiltzekoa izango da, nire kasuan 2 saio erabili ditu. Proiektuan zehar, hainbat konpetentzia landuko dira. Besteak beste, komunikaziorako kompetentzia, bai hitzez, hitzik gabeko, zein komunikazio digitala, pentsatzen ikasteko kompetentzia, norbera izaten ikasteko kompetentzia, elkarbizitzarako kompetentzia, teknologiarako kompetentzia eta kompetentzia sozial eta zibikoa. Proiektu hau 2 jardueretan banatu dut. Ezer baino lehen, txosten bat banatuko zaie ikasleei. Bertan, neska mutilak diren adieraziko dute soilik. Ondoren, bideoa proiektatuko da. Bideoan, neska mutil batzuk azaltzen dira, nerabeen artean ezagunak diren abestien letrak musikarik gabe antzezten. Bideoaren bukaeran, entzundako esaldiei musika jarriko diete. Jarduera honekin lortu nahi dudana da, abesti ezagun hauetan sexu diskriminazioa eta emakumeenganako indarkeria azaltzen dela. Mezu bortitzen aurrean iritzi kritikoa izan dezatela eta batez ere gaur egun emakumeok jasaten dugun egoeraren aurrean jarrera tinkoa mantentzea. Bideoa bukatzean, hasierako txostena berriro hartu eta bertan agertzen diren galderei erantzungo diete ahalik eta zintzoen. Kasu honetan, ikasleen sentimentuak zeintzuk diren galdetuko zaie. Nola sentitu diren, zer iruditzen zaien, ea inoiz pentsatu duten abesti horiek esaten dutenaz, eta barrekoak. Galderak erantzun eta gero, gela osoaren erantzunak amankomunean jarriko dira, eta guztien artean komentzatuko ditu. Hurrengo jardueran, ikasleek gustoko duten abesti bat aukeratuko dute, eta ikuspuntu kritiko batetatik emakumearenganako indarkeria edo hizkuntza matxista erabiltzen den aztertuko dute. Abestia, bideoan ikusitakoak bezalakoa bada, abestia moldatzeko eskatuko zaie, errespetuan oinarritutako hizkuntza erabil. Nahi duenak, gelan abestiaren moldapena abestu eta dantzatu ahal izango du. Azkenik, irakasle zein ikasleak ebaluazioa egingo dute. Irakaslea gaiaren garrantziaz jabetu diren, erabiltzen dituzten teknologiak ezagutzen dituzten eta abar baloratuko du. Eta bestalde batetik, ikasleak galdeketa bati erantzun beharko dio. Zer ikasi duen, zer karritu duen, zer gustatu zaien gehien, zer gutxien, zerbait aldatuko luketen. Azken finean, ebaluazioaren helburua da, hurrengo saio batzutara edo hurrengo urte batzutan jarduerak errepikatzearen aurrean, zerbait hobetu behar bada edo aldatu behar bada jakitea. Azken finean, aurkeztu dudan proiektuak, nerabeak kontzienteak izatea bilatzen du musika zein beste edozein jarduera hautatzerakoan. Errespetua eta berdintasunaren inguruan gogoeta bat egitea, eta hautaketak hartu eta diskriminaziorik gabekoa egin dezatela erakutsi nahi du. Nerabeak internet eta sare sozialek ematen dizkiguten aukeren aurrean, izaera kritiko eta babeskor batekin hastea, azken baten. Gure proiektuaren ondorioak aztertzean, ikusi da ikasleak ez direla guztiz kontzienteak entzuten duten musika guztiaz. Ez dakite benetan musika horrek zein mezu daukan atzean. Smartphoneak egin dezaketen minaz ere ez dira guztiz kontzienteak. Eta smartphone eta sare sozialen inguruan
gehien gustatu zaidana izan da gelan eztabaida oso polita sortu dela. Eskerrik asko nire proiektuan jarritako arretarengatik.